Orduan, nik bizi izan dutena gaztetan, eskola joan antzin frantzesik ez nakien, baina eskolara joan eta ja etxean ere ezen gehiago euskararik entzuten, ez frantzesa zen nausi, eta eranezake euskara pixkat zozuen hizkuntza zen, anai baita, izateko gizartean ateratzeko bertzen frantsesa eta besterik ez. Eta hor, dantzan urtetan ibili eta sentitu nuen hori kontradizioa ez, hori maite nuen eta hizkuntza ez menperatzea. Ulertzen nuen, bai. Eta orduan hasi nintzen berreskuratze prozesu batean sartu nintzen. Batez ere, horretzen naiz, ez dok amairuko kantuak erabiliz eta hola itzulpenekin eta hola hasi nintzen, hor bide polita egin nuen hori. Geroztik, orduan abertzale izanik noski gazki ikusia ginen eta gutxi ginen, hasieran, hemen, eta bazen ere borroka sensibilia zen, borroka armatua sumatzen zen unaino, eta orduan hizkuntza kriminalizatua zen frantsesen aldetik, eskolaz mitzo zena edo eskola irakastea zen pixkat hori kriminalak izatea, bon, prozesu hori ezagutu dugu leku anizetan. Baina, bazen beste fenomeno bat ere, zahar, ez zahar guztiak, baina zahar anitzen aldetik, guk erabiltzen ginen euskara, ez zela hemengo euskara, ez zela, erraten zuten, hain zuzen, euskara espainola zela, eta orduan hori jasismo klaniko bat bezala iruditzen zaitan. Olako egoera bizi izan dugu.